Kaixo, bideo honetan ikasiko dugu zelan zaindu itxura, bai komentarioen itxura eta grafikoen itxura. Hasiko gara komentarioekin. Hemen, grafikoen itxura zaintzea komentario honetan, honekin lortuta, lehenetzi granatez agertzen da. Baina nahi bat dugu beste kolore batez agertzea, formatua komandoan, badekogu hemen letraren tamainoa, letra mota eta kolorea. Kolorea aukeratzeko, lehenengo, aukeratu behar dugu testua eta beste kolore batez, adibidez, hemen ogituz gero ikusten dugu ze kolore desberdin agertzen zaigu. Adibidez, hau. Gero, ikusiko dugu hemen adibenetan marraztuko dugu zirkunferentzia bat, 5 radiorekin eta C2 puntua zentroa izan da. Zentroa definitzen dugu, zirkunferentzian definitzen dugu, badakigu, geometria menuan hemen nahi dugu emon zentro eta radio, beraz zirkunferentzia ikono honekin. Gero erradioa marraztuko dugu, erradioa segmentu bada, beraz emon behar dugu lehenengo muturra, zentroa eta bigarren motorra. Erradioa 5 izan da, zentroari gehitu egin behar diogu, 5 puntua. Gero nahi dugu marraztu C eta R, eta hemen biak aldi berean, eta behitu hemen giltzen artean, lehenengo giltzetan zirkunferentziari dagokionez, lerro zablera, eta bigarrenean R segmentuari dagokionean. Gero C puntua, kolore gorriz marraztuko dugu, eta idazteko aukerak gogoratu agertzeko testu bera, kakoitzak erabiltzen dira, gero esaten da non, eta hemen puntuaren koordenatuak ipini beharrean, adibidez nahi dugu, erradioaren erdiko puntuan agertzea testu hori. Beraz, puntua erdigune, komandorekin, erdiko puntua kalkulatzeko. Eta, non kokatu nahi dugun, badeko posizio vertikal eta posizio horizontal zehazteko. Posizio vertikal, balioak edo goian, zentroa edo B, nik aukeratu dut goian agertzeko. Posizio horizontala hemen ez dut aukeratu, baina posizio horizontalean badekogu 3 aukera. Ezkerrean, zentroan edo eskuin. Gero nahi dugu agertu zentroa hitza, horren ostean C letra, eta horren ostean C-ren koordenatuak. Gogoratu, marra vertikal honekin eta gero C letrarekin lortzen dela. Eta C puntuan nahi zuzen ere nahi dugu hori agertzea. Gero, marrazteko atributuak aukeratzen ditugu, zein kolore eta posizioa. Posizio horizontal nahi dugu zentroan kokatu eta posizio vertikalean B partean kokatu. Horretaz aparte, nahi dugu beste testu bat idatzi, zirkunferentzia baten adierazpena. Kokatuko dugu puntu honetan, -4, -5 koordenatu dituena, kolorea eta letra tamaina aukeratzen ditugu, eta hemen, hau berrian, gehienezko zabalera berdin, hemen kasu honetan 60. Hau agertzen ez bada, testu hori, lerro batean idatziko da.
eta oso luzea bada, itsusia geratuko da. Beraz, hemen lerro bakoitzaren tamaina murrizten dugu zenbaki honekin. Eta posizio horizontal hemen zentroa aukeratu dugu. Eta amaitzeko idatziko gu zirkunferentziaren ekuazioa, eta horretarako bakarrik Z letrarekin hemen kakoitzak ez idatzi, non eta ze kolore ze letrarekin hori nahi dugun moduan. Kalkulatu botoiarekin ia zelan geratzen den. Hemen ikusten dugu, komentatu dugun guztia. Zirkunferentzia agertzen zaigu, nondeko ze marrasteko ze lerro zabalera. Hori da ikusten duguna. R, segmentua, erradioa, gorriz agertzen da. R berdin bost testua, erradioaren erdigunea, hemen ikusten dugu, eta vertikalean baina pizkate posizio vertikal goian. Hemen idatzi dengoen moduan. Zentroa agertzen zaigu B partean eta zentraturik. Agertzen da idatzita zentroa hitza, bi puntu Z, kakoitzen artean dagoena, eta gero zeren balioa bi lau koordenatuak. Eta hemen, beko partean, zirkunferentzia baten adierazpena testua, 3 lerrotan agertzen zaigu, gehienezko zabalera mugatu dugulako. Eta besterik ez.